Bideo honetan foro batean gure lehenengo formula kodeko zekin nola idazten den ikusiko dugu. Horretarako, joango gara kodeko zen horrean, eta hemen berton idatziko dugu algoritmiten formula. Orduan, x berdin, zatiketa behar dut, hemen idatziko nuke zenbakitzailea eta hemen izendatzailea, hasiko naiz izendatzaileagaz, errazago dalako, eta orain zenbakitzaileagaz. Minus b, eta ikusten duzuen moduan, hemen agertzen da guk normalean idazten dugun eran. Orduan, formula egiten nabilen bitartean, eratzen nabilen bitartean, ikusi leiket ondo egiten nabilen ala ez. Orduan, los minus, ondo noa. Eta badeko ja formula idatzite. Horreiko neukne izango zake bere latex kodea. Izan leikela bertotik hartzea, edo bestela hemendik hartuko dut. Latex dekotoke, Ctrl C kopiateko, eta orain ikastarora voltatuko ginateke gure forora. Emango dutzen mezua idatzi. Izenburua ipiniko dut nire izena. Eta berton, algoritmiden formula. Latex kodea degotelez, joango naz, tezun bertan Ctrl V-kaz itxatzi egingo dut, eta gogoratu. Dolar bikoitza aurrean, dolar bikoitza atxe. Mesua forora diari. Eta bertan deuket ja formula idatzite. Lehengo moduen, sagu eganean ipinten baldin badot, ikusten dut. Bai? Orain irakutsiko dutzuet beste era bat. Kodeko zekin idatzi leike gutx formulak latexekin edo zuzenean HTML kodearekin. Orduan, joango naz editatzera eta ipiniko dugu hemen bigarren era. Ikusiko dugu zein dan bigarren era hori. Orduan, voltatuko naz kodeko zera, ikusten duzu jarraitzen dudala formula eukiten, eta kasu honetan latex aukeratu beharrean HTML. Kopiatuko dut kode guzti hau, Ctrl C, forora joango gara, hemen testu betara joango gara, eta hemen Ctrl V, itxaseko. Eta kasu honetan, HTML kodigoa kopia dutelez, ez dut behar dolar bikoitzik ipini behar. Ez dut ipini behar, dolar bikoitzik. Orduan, aldaketa gorde, jarraitu, eta ikusten duzu ezelan ipini dozten formula bardin-bardini. Bai, orduen, aukera bideko guz, bat, latex kodigoa edo latex kodea kopiatzea, orduan, dolar bikoitza ipini behar eta bai aurrean, edo bestela, zuzenean HTML kodea kopiatu, inongo dolarrik ipini barik. Ikusten duzuen bezala, bigarren era hau askoz ere errezagoa da.